Bueno, egunon, Urretxuko kulturetxean gaude gaur, uztailero egin ohi dugun modun, gure iraileko jaietako programaren azala zein izango den jakitera emateko, eta nola ez azal horren egilea eta horren bestez sariaren irabazlea zein den ere ezagutzera emateko. Aurpegia ez da berria, ezaguna ingo zaizue, izena ere bai, ez talako lehenengo aldia, aurten ere Nerea Murillok irabazi du lehiaketa hau, eta dagokion modun, eta horreratzen gendun modun, saria ere badagokio, 300 euroko saria izaten da, eta pentsatzen dut igual, garrantzitsuena dela lan hori iraileko programa guztietan eta etxe guztietara iristea. Así que, nik gure aldetik, zorionak, beste behin ere, eta saria banatzea, eta ez dakizuk lanan inguruko azalpenik edo... Bai, eskerrik asko Maialen. Nik aurten baita, diseinu aldaketa bat nahi izan dez, ni asko zentratzen naiz diseinu linealen, eta hortik pixka dateatzeko gogoan euken, eta aurtengo proposamena hau da, indetena izan da pixka Euskal Jaieguneko reflejoa, hori irakutsi nahi izan dut, hemen Iparragirre plazako ondoko arkutan daun pertsona bat, desfilea ikusten nahi da momentu hortan, hasierako erraldoiak ikusten nahi da, eta justo arkupe horietan dauzkeu baita Iparragirren abesti batzuk, orduan hemendikatea ditut Iparragirretik musika zeinuk eta pixkat horrekin lotzeko, eta desfile hori baita bukatzen den modun, izaten dela Iparragirreko plazan karrozerok eta herritarrak baita Gernikako arbolako kanta besten, ni baita diseinua bukau nahi izan dut bukaerako esaldi horrekin, izaten dela gora Iparragirre eta Urretxuarrak gora, eta hori da baita azala honen izenburua. Hori da dena.